Sarían se onda los 20 minutos. Ekainarekin batera ziurrenik teknologian eta batez ere bideojokoetan daukagun hilabeterik interesgarrienean sartu gara, batez ere bi aktore mugimenduak egiten dituztelako egun hauetan. Batetik Apple, bere garatzaileen konferentzia antolatzen duelako beti ekainaren lehenengo egunetan, eta gustoko edo ez, haiek bere bide berriak eta bere diseinu berriak eta bar aurkezten dituzte softwarearen arloan, gero iraian hardware berria, hardware izen berriarekin aurkezteko. Eta bestetik bideojokoen industria osoa bateratu da berriz beste ekitaldi batean, ja duela bizpahiru urte eirua bere garrantzia galdu zuen eta gero ja zuzenean hil zuten, eta bere ordezkoa izan da Summer Game Fest, baita ere ekaineko egun hauetan. Bideojokoen aktore guztiak ere bateratzen dituena, joku berriak eta kasu batzuetan ere hardware berria aurkezteko. Horiek izango dira programa honetan bi bide nagusiak. Beste zertxo bait komentatuko dugu, ikusiko dugu denbora daukagun edo ez, baino Apple eta Summer Game Fest izango dira gure gaurko protagonistak. Sarean zehar da teknologiari buruzko irratsaio honen izena, eta teknologiari buruz hitz egingo dugu hurrengo orduan, baita bideojokoei buruz komentatu dugun bezala, eta batez ere bideojokoei buruz hitz egiteko behar dugu arlo horretan aditua eta komunikabideetan jorratuta dagoen pertsona nagusiena esango nuke Euskadi Digital barruan dela, nola ez, Gaizka Carmona, arratsaldeon. Nagusina bereziki ez. Ez urteetan baizik eta nagusiena garrantzian. Esperientzian dinozu, tela. Periodistan azerakoan jarri ez, kasetaria ez zara, baino hemen bideojokoi buruz hitz egin behar badugu, zu zara nagusia. Eta zeu zara nagusia, copyright, venga! En fin, hori da kontua. Beste kontua ere da Borja gaur ezin dela gurekin egon. Baina 400 episodioan Borja ongo da gugaz? Bai. Gugaz ez. Borja eta biok egongo gara nagusiki eta gero beste batzuk vale. Zuen iritzia bigarren plano bat. A ber, bai, 113 programatik ona, saio hau da Borja eta biona.
konfigurazio ezberdinetan, baina izan da Borja Tabiona. Ordezkapen batzukin, baina hori da kontua orduan. Programa honen historia kontatuko dugunez sarean 400 horretan, Borja Tabion show bat egingo dugu. Neurrengo denboraldirako nere ordezko kolaboratzaile bezala nere soldata duplikauta ikusi nahi dut, Nola? Nere soldata duplikauta ikusi nahi dudala. Zure soldata? Bai, nere soldata. Ai, bai. Nere soldata. Itxoin. Egia. Zure soldata emango dizut. Nere soldata, baiko, nere soldata. A ver, ez dakit nola egiten dugun programa honetan, baina da, bigarren programa segidan, mai honetan diru zorro bat irekitzen dela. Buah, nivelazoa. Billets. Nere soldata emango dozti. Zure soldata. Ojo. Zero euroren billete bat eman diot. Tela, Mont Saint-Michel, hemen egon nintzen nupe. Zero pavo. Bueno, urrengo denboraldian nahi dut bikoitza, horren bikoitza. Perfecto. Nahi dut. Porque billete berdinak bi alditan. Bueno, ez beste lekuko billete bat. Bilatu barko dezu. Uste dut frentzen nahiko... Gauza nahiko kuriosa. 0 euroko billete horrek zenbat kostatu zizun? Bi. Claro, hau da txiste, beti txiste berdina. 5 euroko billete baten truke 6 euro ematea, osea, brutala. En fin, teknologiari buruz hitz egiten, bi kontu dauzkagu mai gainean, batetik esan duguna Appleen garatzaileen konferentzia egin dute Summer Game Festean Appleri buruz hitz egin nahi dut lehen. Bai baina. Mesedes errespetatu zuzendariaren. Aipatu. Zeuk ez dozu gaming roomen eitzen. Ez behitu golan badakizu egia dela. Entzun, Summer Game Festean, Appleen konferentzian, baino hardware gehiago erakutsi da. Hardware berri gehiago erakutsi da. Barkaidazu, baina eske Appleko garatzaileen konferentzia precisamente ez da hardware aurkezteko. Hau da, hardwarean normalean Applek aurkezten zuen en el Pleistoceno superior, Macworld hori gertatzen zenean urtarrian, adibidez, lehenengo iPhonea 2007ko urtarriaren 5 edo 6 aurkeztu zen. Martxoan normalean egiten zuten, uste dut ja ez, baina martxoan normalean egiten zuten hezkuntzarako ekitaldi, martxoan edo urrian, depende, hezkuntzarako ekitaldi bat, eta hor normalean portatil berriak eta bar aurkezten ziren. Egia da hardware berria aurkeztu dutela aurten martxoan edo apirilan ekitaldi gabe. Ekainan beti egiten zen eta egiten da garatzaileen konferentzia software berria aurkezteko, hau da iOS berria, ja ez dela izango iOS 19 super berria, hori ja komentatuko dugu, iOS berria eta macOS berria eta bar aurkezten da ekainan. Aurkezpen hori prest egoteko irailean iPhone berriak aurkezteko. Orduan orain ez da hardwarearen momentua, claro, konparatu nahi baduz eta zen edo que Summer Game Festen hardware gehiago aurkeztu dute, claro, bai, baino, está, no cojones tiene que ver una cosa con la otra. A ver, ¿vale? Bueno, esan ze aurkeztu da Appleko konferentzian. Bat formulako pelikula, adi. Teknologiari burutzik dugu, bai. Bat formula kompetizio bezala egiten ari duten pelikula, hau da, bat formulako antolakuntzaren enpresa sustatu du azken 2 urtetan bere kompetizioari buruz pelikula bat egitea, eta pelikula hori beste batzuen artean Appleen finantzaketa izan du, hau da, Apple original bat da, bai, Apple orain pelikulak eta seriak egiten ditu. Eta dirua galtzen dau, dirudien ez horrekin. Bai, baina eske Apple dauka dirua, pero vamos, hombre, normal! A chorro gordo. Gainera, efectivo, o sea, ez dute prestamorik, ez dute zer, en cash, físico, bueno, físico ez bankuan, baina... Logiko. Baina hor daukate bere dirua gastatzeko. iPhone berriak 1.600 euro balio baditu, pues eso. Pues noski. Orduan, ikusentzunezkoen arloan aipatu zuten, bai, Bat Formularen pelikula, deitzen dela Bat Formula pelikula,
Bai. Tal cual. Neuk ikusi neban, de hecho... Formula 1, the movie. De hecho, neuk banekian, oza, badago bat existitzen da, baina ez dugu garatzen nola ditzen dan. Non agertzen dan Thor, neuk beti inoan moduan, Chris Hemsworth agertzen da. Eta Niki Laudaren inguruan, Rush pelikula, bai. Ba hori dau, eta neuk ikusi neban F1 pelikulana, pelikulan anuntzioak, ez nekian aterako sala, jun nintzanean zinemara ikustera Lilo eta Stitch. Bueno, horri buruz ez dugu itxain. Eta hori ikusi neban, hori, pelikulen aurretik agertzen diran albistetan, albisteak ez, agertzen dan anunziotan, ikusi neban agertzen zala F1 pelikula. Beste teknologiari buruzko beste kontuetan, bai teknologiari buruz, aldaketa nagusia izan da, Appleka aurkeztu dena izan da, batez ere, izenen aldaketa, hau da, hemendik aurrera, bere sistemara guztiak zenbaki berdina eramango dute, hau da, iOS, iPadOS, WatchOS, tvOS, visionOS eta macOS, fragmentazioa zeukaten hemen, eta daukate, egia esan da, ja zenbaki berdina eramango dute, dela urrengo urtearen zenbakia, hau da, 2025an orkestuta, iOS 26, WatchOS 26, iPadOS 26, etc. Vale? Eta hor barruan aurkeztu duten nagusiena izan da batez ere iPhoneentzat, baina baita ere beste sistema guztientzat bateratu nahi dutelako funtzionalitateak eta diseinua eta ekosistema hori sendotzeko, Appleen ekosistema sendotzeko, aurkeztu duten polemikoena esango genuke izan da esango dut, Liquid Glass deitzen den diseinu berria. Basikoki, pasatzen dugu diseinu plano batetik azken urteetan eramaten zutena, eta orain Liquid Glass diseinu hau aurkeztu dute urrengo sistema eragileetan izango dena protagonista Appleen gaiuetan. Welcome back, Windows Vista. A ver, lehenengo, saiatu naiz pantailan jartzen bideoaz, barkatu, guztiok ikusteko eta bar, baino kontua da, bai, diseinu hau dela horrelako Glass izenarekin dela horrelako, erdi transparente eta bar, eta egia da, konparaketa izan dela batez ere, bere momentuan Windows Vistak aero zeukan diseinu horrekin. Gaizka, zure iritzia, bideoa ikusten dugun bitartean? Ez deko zentzurik. Osea, honestamente, ez deko zentzurik. Ikusi Appleko dispositiboak dituen jende asko, esanez, what the fuck is this interface? Give me back my iPhone? Quiero decir, oso polita eta oso presiosoa eta guztia, baina, de hecho, izan dugu izketaldi honen inguruan programazio baino lehen, neuk itzienez, olako konferentzia batean nahi dudana, oza, adibidez, rebrandingana, iOS oin ez dala izango emeretzi izango dela 26, bueno, más que rebranding, renaming edo dana dalakoa. Ok, izan daiteke, errazago, ulertzeko errazago, pertsona batentzat eta dinogun trakina jarraitzeko, porque bertsioak direz gehiagi. Baina egia da horrek baita be, galtzen dauala bertsio berrien esanaia. Porque neuk dinot, vale, adibidea jartzarren Ubunturen bertsioak doaz, kaleratzen diren urte eta hilabeterekin batera. Ubuntu eta bizrolau kaleratu zen apirilan 2022an. Adibidez, vale, ok. Baina hori badau fijatuta dinogun. Baina horrelako sistema eragile batean beti eguneratzen dana behar danean dinogun, edo gauza berriak dauzanean, galtzen dezu horrek dekon esan nahi guztia, porque aldaketa itxen badet, imaginatu 18 puntua, porque badauz gainera sistema eragile asko edo gauza asko, dekotezanak zenbaki pilo bet. Orduan, neuk badekot asmatuko dut, iOS 18.1.lau eta ateratzen dabe iOS 18.1.lau.bat, suposatuko dut dala segurtasun aguneraketa bat, edo bugen bat kendu dabela, edo dana dalakoa. Ateratzen badabe
14.2, ba izango da zer potentea, funtzionalitate berri bat 18aren barruan nadalakoa. Eta ateratzen danean, iOS 19 izango da salto handia izan dalako. Dena den, izenen kontua gero komentatuko dugu. Diseinuari buruz, ni hemen arazo oso nagusi bat ikusi... Gauzak solapatu itzen direz, ez da ikusten. Osea, hori alde batetik eta bestetik gauza horiek solapatzean, suposatzen da honen grazia dela reflejoak eta bar sortzen direla, niretzat pertsonalki ez da beharrezkoa, ez da erabilgarria. Eta neuk uste rendimendu asko jaitziko dela. Kole, hortan gauz. Porque el ray tracing consume. Hortan gauz, orduan, bai, aurkezpena ondo geratu zaie, baino erabilgarria... Eta, de hecho, hori da horrek dekon grazia. Neuk badekot iPad Air B bat, eta iPad Air biak gauza asko kapasa da oindik eitzeko. Orduan, adibidez, eguneraketa hau ez da heltzen noskin nire iPad Air bira, porque geratu zen iOS 15.8an, baina mugikor zaharragoak jada arazoren bat dabenak gauzak azkar kargatzeko edo gauzak ongi kargatzeko, baina eguneraketak heltzen zaienak, jodituta geratuko direz, pizket. Osea, porque neuk espero det, porque hori egia da Apple kondo itzen dauala, optimizazio kapa oso potente bat jarri izana. Espero det. Baina ez bada behin edo errendimendua 1/8, 1/10, 1/12 geisten bada, ez dala gehiegi, mugikor zaharrago batek sufrito ingo dau. Dena den, azken irudi honekin geratu naiz, batez ere bideo berdinan, Liquid Glass bideo honetan jarri dutelako, eta hemen ikusten dira ikono batzuk berriak direzenak, baino suposatzen dut, hau izango dela baita ere beste aukera bat, hau da, ikonoiek kolorea izateko, espero baiet, bestelan, eske ni pertsonalki ja kostatzen zaidan batzutan aplikazio batzuk ikustea, ikono guztiak jartzen baditu Inigo Kordenagailuan deko punteroa 16 aldiz handiago pertsona normal bat baino, osea, ikusi daikezue, hor da puntero. Hori da. Orduan, claro, ikono guztiak lehen ikusten zen bezala kaptura hauetan horrelakoak gardenak ez dezu hostiarik ikusiko egiten badute, ni ez naiz enteratuko, orduan, claro. Ikusi dezu agertu dirazan konfigurazioak backgroundean agertzen zan pertsonaren koloreak ikonotan ikusten zirela eta bar, neukor ez dut hostia. Hora adibidez, hori agertu dana. Neukor ez dut hostiarik ikusten. Neukor ez dut hostiarik ikusten. Ez dut ez ikusten ez da. Gero, jarri dute pizkat geroago, beste diseinu batzuk direla, hori, fondaren koloreekin eta bar, espero aukera hori izaten jarraitza bestela koloreena konkretu. Eta hau 6 bertziotara heltzen de? 26. 26 dala la nueva? Bai, urrengoa. Osa, izango da iOS 19 dinogun. iOS 19 da 26. Bai. Vale, osa, azken nada mazortzi dinogun. Izenen kontuari buruz ez dute zera aldatu, Hau da, iOS 26 izango dugu, eta gero mail txikiagoietan ere bertxoak egiten jarraituko dute. Bai, osa, baina mobila da urrengo urteari begira sortuko da bela iOS 27. Eta hori arazoa da. Baina iOS 16, 17 eta 18arekin egin dute bezala. Eta beste guztiekin bezala. Hau da, urte berrian... iOS bakoitzan, urte berrian, de hecho, ekainan, iOS berria aurkeztu dute. Uste dut, salbuespena izan zela lehenengoarekin, edo bigarrenarekin, horrelako zerbait 2 urte mantendu zutela, baina besteak izan dira urtero. Orduan, urrengo urtean, 2026an, ekainan aurkezten dutena, izango da iOS 27. Sistema horregaz neu ez nago ados. Osea, como concepto. Eta egia da gainera designerrak... Sistema berdina da, baino... baina... urtearen zera jartze. Ubuntu bezalakoa, baino urte bat... baina movida da Ubuntuk fijatuta deko sala. Eta horrelako sistema batean, eguneratzen dirala, hori, esaten dinotzu dana, no? Osea, egunerak eta berriak dauzan eta segurtasun egunerak eta dalako ateratzen dala bertsio berri bat, ez deritzot ondo dagoanek. Hau da, Ubunturen sistema berdina, baino bat urtero egiten,
eta eurrengo urtearen zenbakia jartzen hemen baina eguneraketak ez dira notorioak. Hori da movida. Ja, bai, hori, bueno, depende. Osea, adibidez, designerrak etorri dira, eta esan dabe, bueno, welcome back Windows Vista, new iOS. Ba, ni benetan espero de... Es que neutzat, o sea, quiero decir, behitu hain noitutan agoan edo ez, que ateratzea, kasu honetan, itxura aldatzen dauan funtzionalitate bat, ez da sistema eragile berri bat, osea, ez da sistema eragilearen bertsio berri bat, ez leuke izan behar. Ez deko zentzurik. Ni benetan esaten dizut, espero dudala, aukera bat izatea. Liquid Glass sistema berri hau baita ere hau izatea irudian ikusten nahi dugu, ba hori, ikonoak koloreak dituzten. Baina landa be ikusi barko dugu errendimendua nolakoa dan. Bai. Ikusi barko dugu errendimendua nolakoa dan. Eta ondo ongo litzateke hori desaktibatu ahal izatea. Bai, esaten dudana, ziurrenik, ba hori, bi aukera egongo direla, ikonak transparente izateko, edo orain arteko kolorea mantentzeko, batez ere, baita ere, betzaten ari naiz, Apple beti esaten du bateragarritasunaren alde daudela, eta bar, ikono guztiak transluzio egiten badituzu, bateragarritasuna una mierda emina. Orduan, suposatzen dut, hori, aukerak izango direla eta aldaketa ez dela hain zuzena edo hain radikal noiz eguneratzen da hau, osea, quiero decir, oin aurkeztu egin da iraian kaleratzen da iPhone berria, baino aste bat lehenago olako iOS berria ateratzen da. Bai, iOS berria ateratzen da. Eta ze dispositibora arte emango dabe soportea iOS horrek? Hori momentuz ez dute esan, baino pentsa iOS gaur egungoa dela 18, ba azken urte berriaren gaioak sartuko dituzte, orduan zaharrenak ja urte... Zeintzuk? Ez dakit. Osa, iPhonearen ikuspuntutik adibidez, iPhone 11 batek jasoko dau iOS 26 edo 25 hau? Maida segundutxu bat esango dizudako begira, iOS 18 dau eskuragarri iPhone XS eta XR-tik ona. Direzala iPhone amarra, no? Konkretuki, izan zen iPhone amarra, eske iPhone amarra izan zen iPhone bederatzia, vale. Bederatzia zalako existitza, ja, Windows bezala. iOS XS, oza, iPhone XS eta XR izan ziren Amar Plus dinogu. Amarraren urrengoa, vale. Eta gero egin zuten Amaika Pro. Orduan zeuku uste, iOS berri hau dala iOS 26, puede ser? iOS berria da, iOS 26. iOS 26, elduko dala iPhone 11-tik aurrera, eta XR-tek izesu txiko da bezala kanpoan. Bai, hau da, 2008-tik ona egin duten gailu guzti. Konkretuki 2009-tik ona egin dituzten gailu berri guztiak. Orduan, bai, 6 urte bentana horretan jarraitzen dugu. Vale. Ez da, bueno, niretzat ondo, hasi orokorrean ondo. A ber, 6 urteko, osea, horregatik baita ben eukinot. 6 urteko hardwarea mantentzea zaila da eta oso ondo dago. Eta hori bai da egia, Appleri eman behar zaiola, el heads up, hori egiteagatik. Baina, neure ustez baita be, Appleen kasuan partikularki pizkat arazoa da, zeuk orokorrean, salvo que seas multimillonario, ez dezulako iPhone berria erosten. Orduan, oso ondo dau, porque zeuk erosi aldo ezu iPhone pizkat zarra hubet, eta oindik izan makina nahiko desente bet, baina zeu oin bilatuta be iPhone 11 batek, bigarren eskugo iPhone 11 batek, balio ditu 250 pavo. Claro. Eta izango dezu mugikorra eguneraketekin urte batez. Bai. Kasu honetan, partikularki. Orduan, zeuk orokorrean, gastatzen badituzu 500 pau edo, pues agian bai lortu daikezula, iPhone 14 bat bigarren eskuko, iPhone 13 Pro Plus Max edo antzeko zeo zer bigarren eskukoa, baina bestelan,
diru kantitate nahiko txikia gastatuz, ez dezu izango olako soporterik. Neure Redmi Note 11S honek dekoz ja 2 urte eta piku. Eta eguneraketak izaten jarritzen ditu. Eta de hecho, atera da HyperOS Xiaomi entzat, eta aterako da HyperOS 2, eta honek jarraituko dago izaten HyperOS 2. Eta HyperOS 2 2 urte gehiago izango ditu gitxienez. 2 urte gehiago. HyperOS 2 2 urte gehiago, eta horrek, HyperOS 2 ez da sikiera kaleratu oindik. Osea, honek gitxienez 5 urte, eguneraketetan 5 urte izango ditu. Neuk erosi nebanetik. Erosi nebanan esan guztiz berria, baina praktikamente, baina. Eta erosi neban 220 euroren truke usteet. Hori da arazoa. Hori baita ere uste dut esanguratsua dela, Applek behartu duela, kasu honetan, industriaren aldaketa oso importante bat, softwareen arloan, iPhone, duela 5-6 urte, hardware bat mantentzea 2 urte baino gehiago zen, vamos, impensable. Impensable la cabose. Eta orain, enpresa guztiak, baita ere, Europar Batasunak esan duelako, ojo cuidado, que venimos con la tuerca, apretar, esan nahi dut, baita, osea, bi aldaketa horiek egon dira batetik legeen arloan, baina baita ere aktore oso importante bat daukasulako industrian, aldaketa hori sustatzen ari duena. Baina egia da oso zaila dela konpetitzea 220 pavo, digamos, launchean 220 pavo balio dituan mugikor batean implementatzea mantenimendu berdin hori 1000 pavo balio dituan mugikor batekin. Ja. Osa, oso, neuk ulertzen baita oso zaila dela, eta 200 pavo kostatzeko honek, eta bai saltzaileak, bai distribuidorak, bai danadalakoak, dirua lortzeko, dirua eskuratzeko, fabrikazio koste izan bar dela oso basua. Eta nuk hori baita ulertzen dut, porque zeuk iPhone batean, Applek iPhone batean, 1000 pavo balio dituan iPhone batean, gastatu alditu 200 pavo komponenteetan, ensamblajean, eta bidalketan, eta landa begitu 800 pavoko irabaziak. Baina, karo, 250 pavo balio dituan mugikor baten, pues edo egiten dezu 100 pavoren truke, edo zeuk esango doztazu. Orduan, neuk ulertzen baita behori zaila dala. Ja, horregatik merkatu hori gama media baja hori neuk ez dodaz espero nire mugikorrak 6 urte irautea. Horregatik guztiek hartu zuten Android, pero como agua en el desierto, claro. Zelako modu oso erraz bat hardware guzti hori urte gehiagoz Linuxeko basea dekolako mantentzeko, ezta? Ba, bueno, hori Appleen arloan nagusiena batez ere beste guztia izan dago, jo que sé, Apple Vision Prori buruz nik ez dut itzengo. Apple Vision Proak oin soportatzen ditu PlayStation VR 2 komandoak. Claro. Como dato curioso. Applek konturatu delako, gauza batzuetarako, batez ere jokuetarako, interfaz fisiko bat behar dutela, eta interfaz fisiko hori diseinatu baino beste enpresa batzuena bateragarri egiten duzu eta jazta. Kurioso injat, PlayStation VR biarena izatea eta ez MetaQuest batena, kontuan hartuta MetaQuest batek askoz gehiago saldu dauala PlayStation VR biak baino. Osea, zeuk soportatuko bazen ditu MetaQuest 3, 3S eta MetaQuest biaren mandoak, zeure saltzaien segmentu oso handi bat kubrituko zenuke, No joke. Baina agian ez diete baimen eman, edo agian errazago zen PlayStation VR biarena hartu, auskalo. Bueno, programaren lehenengo zatia egin dugu Appleri buruz hitz egiten, eta orain bideojokoen momentua da, lehen esan dudan bezala, azkenean bideojokoen aktore guztiak Nintendo alde batera utzita, bateratu dira berriz Summer Game Fest ekitaldi honetan eta data hauetan, eta bueno, ekitaldi interesgarrienen artean egia da State of Play bat egin zela, ez du gogoratzen data maiatzaren azken astean edo como mucho ekainaren lehenean, uste dut izan zela ekainaren 3-an 4-an por ahí.
baino egia da interesgarriena ikusi dugula Summer Game Fest Showcase gala horretan ekitaldiari hasiera emateko gala horretan egin zutena YouTube Theaterren konkretuki gero beste gauzatxo batzuk ikusi ditugu Wholesome Games ekitaldian bideojoko lasaitxoak aurkeztu direnak eta bar Espainiako arloan ere ekitaldi berezi bat egon da eta aktore handien artean interesgarriena zeharo interesgarriena izan da Xbox bere Games Showcase egin duena. Orduan, hemendik azpimarratzeko, pizkat komentatzeko pare bat gauza hartuko ditugu, egia da joku asko Boste totalean deko guzala eguntalaro berreun joko oso erraz. Claro, Espainiako ekitaldian aurkeztu ziren 79 bai, zehazki 79 egia da batzuk errepikatutak zeudela eta aiak kaleratu direla eta bar, baina ordu tardiko ekitaldi batean 79 joku ikustea haien erdiat beldurrezkoak zirenak. Ez dakit zeatik Espainian gainera gertatzen da askotan, osea, neuk ulertzen dut dekogula como folklore asko horren inguruan eta... Batez ere, beldurrezko jokuak kristau simbolekin. Bai, osea, hori da movida. Neuk ulertzen dut folklore asko degula horren inguruan eta oso erraza dala lore pizka bategaz joko nahiko erakargarri bat sortzea. Baina Souls-likeekin gertatu zaigun bezala Summer Game Festean uste dut izan zala, hemen gertatzen da beldur jokoekin. Neuk ulertu daiket joko bat gustatzea eta genero bat gustatzea, baina behin aurkeztu dirala 10 titulu genero berdinekoak, ezaugarri berdinekin eta aldatzen dan bakarra dala lore pixket edo irudiak edo errealistagoak izateo dana dalakoa eta izena nekatuta gaudela. Eta bereziki egon behar dalako baten bat oso erakargarria dana besteen gainetik dino. Eta geure kasuan izan dugu, porque egia da izan degula titulu hori berezik. Baina, karo, behin 18 ikusita ja beste batek desberdintasun bat, beste titulu batean, genero berdinekoa, loreia berdinekoa, desberdintasun bat aurkitzea oso zaila bihurtzen da. Eta gehiago, izan dugun jokoen tiroteo egaz eine iruan, porque izan dire titulo pilo bet denbora oso gitzen. Dena den, pizkat labur biltzeko eta hemen garrantzitsuena kontatzeko, ekitaldi bakoitzeko pare bat hartuko ditugu, adibidez Opening Night, bueno, jarri que no deitzen diot Opening Night Live porque bere momentuan deitzen zan Opening Night Live, baina egia deitzen dela Summer Game Fest Showcase. Hori, Summer Game Fest Showcase horretan adibidez aurkeztu zen artean bai, uste dut aipagarriena dela Soniceko bideojuego, a ver, ze gertatzen nahi da. A ver, movida da aurkeztu zala Sonic Racing Crossworld. Sonic Racing Crossworld oso ondo dago porque egia da joko, bueno, karreren inguruan edo kotxen inguruan dagoen joko arkade aipagarrinea guztiok dakigula dela Mario Kart. Beti izan eta beti izango de. Bai, jokau daikezu Forza Horizon bet, jokau daikezu jo que se, The Crew bet, baina egia da punto arkade hori Mario Kartek dekola. Orduan, neuk beti bilatu dut horrelako joko bet plataforma horretik kanpo, porque Nintendo deko Mario Kart de manera exclusiva. Eta egia da, existitzen zala uste dut beste jokoren bat, baita be PlayStationen frankizia zala, ez dut goratzen zein zan. Baina Crash Bandicoot Racing. Baina heldu da, efectivamente Sonic Racing Crossworld sartu deu Miku por la cara, sartu deu es que es brutal, sartu deu Yakuzako pertsona ja, eta badau beste bat, ahí está, sartu deu Joker baita, eta Joker uste eta gertzen da Super Smash Bros. Gainera. Eta sartu deu Joko aparentemente oso erakargarria. Oso erakargarria. Pinta arkade oso nadeko, eta neuri Soniceko karreren jokoak ez dozti hain aipagarri dinogun iruditu orain arte, hau ikusi dan arte.
porque, joder, pinta oso ona deko. Eta gainera dekoz, kanpoko pertsoneak. Jende guztia geratu zan absolutamente loko jatsunemiko agertu zanean, hori egia da. Eta Steve, Minecrafteko Steve. Eta gainera, Minecrafteko pistan dinogun, Minecrafteko zirkuituan. Ez que pinta itzela deko. Honestamente pinta itzela deko. Así que, esperoan nago, jokatara izateko gainera Nintendo Switchen aterako de, baita be. Switch eta Switch bian. Switch eta Switch bian. Baina horrez gain, hori ordenagailu heltzen de, eta beste kontsoletara heltzen de. Eta horrek, pinta oso ona jartzen dio, no? Neuko lako joko bat espero neban, duela hainbat demora, porque nudeko Mario Kart 8 Deluxe eta asko gustatzen diat, baina olako joko bat espero neban, eta heldu egin de. Eta ekidalde horretan ere ikusi genuen konkretuki Lego frankizian beste bideojoko berri bat pinta baita ere oso ona daukan. Lego Voyagers deitzen da, Voyagers deitu nahi dezut. Voyagers, bueno. Lego Voyagers. Bueno, ya estamos. Movida eta nori gustatu zitzaidan bereziki da Legok ez duela inoiz joko txar bat eitzen. Osa, Legoren jokoak oso onak izan ohi dire, ia beti, eta honek ez dau decepziorik sortu. Gainera da, bi pertsonako kooperatiboa eta pantailan ikusten danez, direz, Legoko pieza txikitxoak forma bereziak egiten da bezanak, eta jokatu bar dabenak, noski, konjuntoan, hori, obstakuloak pasatu izateko, eta dinogun kapitularen amaiera heldu izateko, dana dalakoa, eta pinta superona deko. Osea, honestamente, asko gustatu jat. Deko hori, Legoren dinogun basea dala formatzoak eitzea, baina, hori, dinogun eskura garritasun asko ematen diola jokalariari, nahi dauan egin alizateko, porque hori da Lego joko bat karakterizatzen dauan ezaugarria, no? Eta hemen argi dago. Gainera, bi pertsonako kooperatiboa izan da, oso divertigarria pintatzen dau, eta hori, emango digulakoan libertade asko nahi dugu nahitzeko. Eta bi pertsonantzako kooperatiboak fijau duela usteet urte bat edo urte eta zehozer ezateran nintzala gaming roomen joko kooperatibo gehiago behar ditugula. Ez dago joko kooperatibo lokal. Ez dago joko kooperatibo lokal nahikorik. Eta atera direz, pues gutxienez, aipagarrak dirazenak, gutxienez 3 aurkezpen hauetan. Uste dut esarela fijatu joku honen soinu bandan. Ez, egia esan ez. Entzun egingo dugu? Entzun egingo dugu. Zuk, abesti hau ez duzu ezagutzen, ez? Zarregia da, niretzat. Hori, Lego Voyage. Osa, sintonia, como que buruan deikot, no? Baina ez neban ezagutzen. Baina aipatu diran artean baita be, aipatzearen soilik, agertu dira Barris, Mouse PY for Hire, pinta superona dekon Mickey Mouseen inspiratutako jokoaren antzekoa, agian Cupheadarekin zehozer ikusten dezute, zehozer antzekotasun ikusten dezute. Aurkeztu da Atomic Heart B, Atomic Heart batek ja pinta superona izan da, honek alanda begeio, baina egia da, espero dala optimizatu gogotea, porque nire 30 gehiak sufritzen eban Atomic Heart bat korritzeko, así que tela. Felt That Boxing, dirala mapetak boxeora jokatzen, acojonante, osea, que brutala, eta bueno, baita be, estetikaz gain, grafikoak baita be oso realistak, ikusi beharko dugu ea nola ikusten dan, porque ez dakit cinematikoa edo grafikoa zan, baina egia da izan genuala unetxo bet non pasatu zan cinematikotik gameplaya izatera eta estetika zan brutala, oza ikusten zan super ondo, eta holan eitzen badabe amairako jokoan, exito asegurau. Aurkeztu zan Mio Memories in Orbit, ez dala berria be, baina atera dabela gainera demo bat, eta probatu egin alizan dut, eta pinta supernadeko, da Metroidvania bet. Osea, quiero decir, ez eskatu milagrik da Metroidvania bet. Baina pinta superona. Out of Words dala baita be, kooperatibo lokala, Deathpool VR, curioso, Deathpool, baina VR jokatuz, osea, ez deko gehiagorik. Bere estiloan, bere gamberrismoan. Baina gira Deathpoolen jokorik uste ez zala existitzen
Eta uste dut ez ez. Bai, uste dut bai, Uste Deadpoolen, Deadpoolen cameoa puede ser, edo Deadpool pertsona jokalari lez, izan leike, baina Deadpoolen jokobet? Pelikularako uste dut, bai, aurkeztu zuten. Jokobet? Bai. PlayStation 3, lau, Xbox One, Windowsen eta bar, 2013an argitaratu zena. Vale, zaharra. Bideojokoen aditua zer, Bideojokoen adituak sekosan 9 urte, 2013an. Deadpool VR, kurioso. Entzun duguna bestia 2001ekoa da, osea que... Boias. Deadpool VR pinta osona dekola, eta azkenik Legoren bestioko bat, dala Lego Party, Mario Party, baina Legona. Osea, dau super ondo, eta pinta baita bezona deko, eta esan dizudan moduan, Legok joko bat eitzen dauanean, orokorrean ez dau decepcionatzen. Así que, pinta oso ona. Beste ekitaldi bat izan genuen, Wholesome Games deitzen dena, eta bideojoko lasaitxoagoak eta bar aipatzen eta azpimarratzen duen ekitaldia dena, eta hor barruan aipatu duzun nagusiena izan da Monument Valley 3, ja argitaratuta zegoen bideojoko bat. Korrekto. Zergatik? Monument Valley 3 bazegoan, usted kontsoletan aurkeztu sala, aterako sala duela bilabete do, eta mugikorrean jada existitzen zan, porque etxau da mugikorretarako diseinatutako joko bet. Monument Valley 3 izan da, noski, bat eta bi existitzen direz, eta neuk bere momentuan jokatu izan neban Monument Valley 2, baina arazo oso fuerte bat sufritu izan eban frankizia honek. Netflixek erosi zuen. Bueno. Orduan, eta esklusibo egin zuten haien plataforman. Orduan ezin izan nuen jokatu hortik aurrera. Baina, deskubritu neban, Panoramic Editionak existitzen zirala, dala joko bera, baina mugikor baterako dinogun vertikalean jokatu beharrean, horizontalean ordenagailuko pantalla baten. Eta erosien dituan ordenagailuko eta pasatu egin dodaz biak, de hecho, kompletista. Brutala, gustatzen jat pilo bat, da puzzlen inguruko joko bet, eta jokatzen dau dinogun 3D perspektibagaz. Ez dau exigitzen hostiarik, porque mugikor batek korretu eitzen dau, ez da luzegia, berez, porque mugikorrentzako joko bate, baina ez da baita begarestia. Osea, lortu daikezuz Summer Sale batean, edo, Steam Sale batean, dana dalakoa, Summer edo dana dalakoa, lortu daikezuz biak 4 euroren truke, 4 euro eta zeo zerren truke. Super brutala dauz, eta bakoitzak gitzienez, ordu pare bet emango dizkizu. Neuk uste dirazala dauzala super ondo invertituta, developerrak eitzen dabez gauzak super ondo, da joko bet bugik gabea, estetikamente oso polita, de hecho, jokatzen badezute OLED pantalla batean, mugikorreko pantalla batean, edo Steam Deckean, ikusten da super ondo, eta dekosete funtzionalitate berriak dirudienez Monument Valley 3an, eta horrek pinta oso ona ematen dau. Eta besten artean, Espainiako bideojoko bat agertu zen, ez dela agertuko gero Espainiako ekitaldi egin zuten zentratuagoa, zela Campervan Make It Home, geuk probatu ahal izan genuana, eta de hecho atera inzala Wholesome Gamesaren aurkezpen erdian, no? Eta pantaian ikustenari duzunez, Big Conference 2024an pasan urtekoan, basikamente. Anabelekin hitzein alizan genuan, Anabel uste dela estudiaren fundatzailea, eta beragaz hitzein alizan genuen, ikusten dezuenez setup brutal bategaz, porque eraman zuten karavana han izateko ekitaldirako, han orkestu zuten azken demoa, eta de hecho guri esan zigutena izan genuen elkarrizketan, izan zan hori zela haien azken ekitaldia jokoaren kaleraketa baino lehen. Eta oso ilusionatuta zaudela, eta geu porque da joko superpolita. De hecho, aipatu behar dut, badakizun nor jokatzen ari dan joko hau? Nor? Nere ama. Begira. Brutal, oza, quiero decir, dau kontrolekin pizka toindik familiarizatzen, baina asko gustatzen jako, eta gainera hori dala joko oso sola zigarri bet, da simplea, da ulergarria, ez deko askorik, izango dezuten zailtasun handiena, izango da kamararen mugimenduagaz,
porque rotatzeko eta gora eta bera eta zoom haute itxeko, hori izango da, izango dezuten zailtasunik handiena, eta da karabanak kustomizatzen nahi dezuten moduan, eta nahi dezuten objektuekaz, ematen dizkizuna dinogun jokoak ematen dizkizuna objektuekaz, nahi duzuen erara kustomizatzea, hainbat alditan, hainbat tokitan, hainbat karaban ezberdinekaz, eta hainbat distribuzio desberdinekaz. Eta N3an ere aurkeztu zen, beste duela gutxi hasi den konpainia baten joko bat, baina oso interesgarri dauena dela Naughty Gnomes. Naughty Gnomes jokatu ahal izan dudala neuk nire lagunekaz, de hecho, duela pare betegun, Steam Remote Play bidez, porque hau da local cooperativo. Solo local cooperativo. Da lau jokalarirako máximo, lau jokalarientzako joko bet, eta da pizkat Gang Beast jokatu badezute edo antzeko zer, zautuko dezute oso erraz, porque da, hablando mal y pronto, de pegarse de hostias. Osea, da, objektuak hartzea, objektuetan montatzea, eta kolpeak ematean, geratzen dan azkenak irabazten dau. Jokatu alde zute bi jokalarik minimo, porque bategaz noskizin da, eta lau máximo. Jokoa super brutal dau, egia da dagoela demo egoera baten oindik, de hecho itzain dut neuk developerrekaz ea haiekin elkarrezketa bat izan aldegun jakiteko, eta oin demoan, que de hecho jokatu alde zute, osea, jun deskargatzera, porque jokatu alde zute, demoan dagoana da máximo lau jokalari, agian gero gehiago sartuko dabez, ez dakit, eta agian sartuko dabe iaren bat, jokatu alizateko zeu soilik. Depende ze kontrol da, osea, ze hardwarean ere egiten duten kontrol gehiago edo gutxiago badaukate, claro, jokalari gehiago edo gutxiago jarri alditugu. Noski, ez dakit onlineik izango dekon bere momentuan, neuk supuesten desetz, baina hori Remote Playa albidetzen dago, Steam Remote Playerekin jokau daikezute, así que bota begirada bat. Ointxe bertan demoan direz al mejor de 5, hau da, 3 ronda irabazten dituan lehenengoak, uste dituzala 10 mapa 45 mejora eta 15 kustomizazio aukera pertsonaientzat, baina repito, pinta superona, bota iesari zure begirada bat, porque demo bat izan da neune lagunekaz bota dizkiot como 3-4 ordu, oza, brutala, eta da hori oso rejugable, porque arcade azken baten. Eta gainera, eraman daikezu ez build desberdinak, porque partida bakoitzan agertzen dira zan mejorak, eta zeuk hartzen dituzunak, porque hartzen dira ordenean, desberdinak direz. Ordun hori baita da kontuan hartzekoa. Dau oso divertigarri, eta hori Gang Beast gustatzen baiatzue, eta hainbat lagunekin jokatu nahi badezeu zertara, porque nori baita hauek gertatzen jat askotan itzaiten dut dodala nire lagunekaz, eta dinot, eta zer jokatu daikegu, ez dakit zer jokatu daikegun, hau da aukera oso bat, eta gainera demoa izan da, jokatu alde zute doainik. Eta Xboxen ekitaldian sorpresa handiena, sorpresa asko egon ziren, baina sorpresa handiena uste du guztiontzat izan zen hardwarea aurkeztu zutela. Hardware berria. Ez Microsoftek egindakoa zuzenean, baina bai, trailer horrela oso metaforiko honekin hardware berria aurkeztu zuten Xbox markapean. Aurkeztu zana izan zen ROG Ally Xbox edo non-Xbox baita be, oza da ROG Ally bat, azken baten. Asusek egiten duen gamerren variantean egin zuten bere momentuan ROG Ally zela eramateko ordenagailu bat, orduan orain egin dute horren bertsioa Xboxekin batera. Existitzen da ROG Ally eta ROG Ally X dala bigarren bertsioa, eta horren existitzen da ROG Ally Xbox eta ROG Ally Xbox X. Box. No, X, apalo zeko. Xbox, Xbox. Egia da, izenak nahiko arrarak dirazela, baina honek dekon gauza interesgarria da utzi diotela, dentro lo que cabe, utzi diotela, porque Xbox Microsoftena da, baina utzi diotela Xboxeri eiten Windowsen bertzio simplifikatu bet, eta horrek albidetzen dagoala, zuzenean, dispositiboa pizten danean, Xboxen aplikazioa irekitzea, eta gainera dinogun interfazea dela askoz be erakargarriagoa Windows baino, eta Windowsen atal askoren inizializazioa saltatu ditzen dugu. Orduan ez ditu inizializatzen, beraz dinogun potentza gehiago dekola jokoentzako berez, baina albidetuko dau baita be Steam irekitzen, Epic irekitzen, porque behan dekon kernela eta behan dekon basea Windows bade. Claro.
Orduan, hori baita behar bitzen dago, hori oso ondo dago, eta da, honestamente, palo nahiko duro PlayStation entzat. Porque jokatu alko dosuz Horizon Zero Dawn, por ejemplo, kontsola honetan Xbox izena dekona. PlayStation entzat batez ere, arlo horretan mugimenduak egin ez dituztenak izan dirako Sonicoak, esan nahi dut, Steam Valve ja izan zen lehen merkatu hau irekitzen, eta beste marka asko egon dira horrelako saiakerak egiten, baina egia da enpresa handi baten eskuan egiten ari den kontsola bakarra, bigarrena, bata da Steam Deck, eta bestea da, ROG Ally Xbox gainera hori. Ikusiko dugu zenbat saltzen dauan, porque egia da ez dala Xboxen kontsola berria. Hori da movida. Eta merkatua bera ez da merkatu supermasibo bat, egia da, baina eta beste puntu interesgarria, ikusi barko dugu zendan price pointa, porque kontsola ikusi dugu dekozala bi variantak, X eta non-X, eta non-Xak dekoz Ryzen ZB A bat, eta en vez de ZB Go, dala Lenovo Legion Go S-ek dekona, Ryzen ZB A, dala potenteagoa, baina bateria gehiago kontsumitzen dugu, eta dekozala 16 giga eta atera erdi. Orduan, horrek kompetitzen dau non-Xak, kompetitzen dau directamente Steam Deckagaz. Eta Steam Deckaren price pointa direz 590. Baina ROG Ally X atera zan 800 pavoren truke. Bederatzireun, de hecho, eta gero jetxein neben usteet. Bederatzireun pavoren truke. Amazonen oraintxe bertan 900 eurotan. Da pasta gansa bat. Eta gainera, ROG Ally X-ak situan 22 gigarram, baina ROG Ally Xbox X-ak dekoz 24, baina deko Xbox marka, eta horrek kosto bat deko. Eta deko Windows azpian, eta horrek kosto bat deko. Orduan, ikusiko dugu nola tratzen dan, eta horri ikusi daiteke Lenovo Legion Go S-arekin. Lenovo Legion Go S-ak deko SteamOS variantea, eta Windows variantea. Windows varianteak badio ditu 130 pavo gehiago. Claro. Osa, da Windows klabe batek balio da buena, básicamente. Claro. Eta da barbaria de bet. Porque, claro, zeuk aukitzen zera, bi aukera izan da, 580 600 pavoren truke como mucho, izata kontsola oso potente bet, sistemara gile komodo bategaz inogun, edo, ordentxa, 600 piku, ia 800, izateagatik Windows. Orduan, karo, jendeak dino, eta neuk irakurri dodaz, jendea zanez, pinta hona deko, no sé cual, neuk uste modelo SX aterako dala 500 pavoren truke. Ja, da ROG kontsolabet, ez da azuzez, da ROG kontsolabet, deko Windows azpitik, eta deko Xbox marka. Eta hori guztia, ordaintzen da, hardwarearen kostearen gainetik. Claro. Neuk uste, non X aterako dala 600 pavoren truke, eta X aterako dala 900 pavoren truke. Zurronik. Edo 850 como mucho. Orduan, errealitatean, Steam Decka kompetidorenak dekoz? Eta gainera pentsatu behar da, internoki kompetentziari ez dutela egingo, hau da, ROG Ally X Xboxena ez dena, baita ere saltzen jarraituko dute, eta hor erdian kokatu behar dute presio arloan. Ez que ROG Ally gainera, lehenengo bertzioa, sekona Z bat Extreme horrek, que jende asko ja, no, porque bateria oso txikia da, eta no sé cual, tal, baina egia da kontsola oso ona dela, osea, errealitatean kontsola, eta neuk Steam Deck bat izan da dinotzut ROG Ally normala kontsola oso ona dela, eta oin aurkitu daikezu AliExpressen 475 pavoren truke, Gaizka, minutu batean, Xboxen ekitaldian aurkeztu zen beste guztia, biru lau titulo. Egia da, ipatu nahiko nebala Super Meat Boy irude, porque da legendario, oza, Super Meat Boy uste guztiok ezautzen degula, noiz bat jokatu dugu jokoren bat, incluso en Frib, beharrezkoa bada, eta oin ateratzen dabe, irude bertzio bet, para cuando un Super Mario 3D, irude bertzio bet, pinta superona deko, grafikoak noski oso renovatuta, duela nahiko denbora ez dela ateratzen Super Meat Boy bat, uste eta azkena Forever izan zala, horrek pinta superona, eta bestea dekona pinta osona Clockwork Revolution, ikusi barko dugu gehiago ateratzen danean, baina nahiko gameplay aurkeztu zan, eta hori deko pinta steampunk, denborarekin jokatu aldeguna, da pizkat RPG-like, no? Dinogun. Eta ikusi barko dugu hori lorea nola dauan eta bar, porque arretik aipatu dugun Monument Valley 3ak adibidez, historia kontatzen da dinogun niveletan,
Osea, ez da aipatzen tekstuan berez, edo ez dozu norbaitek kontatzen, baina hemen bai, orduan ikusi barko dugu lorea nolakoa dan, baina gitxinez, aurretiaz ja pinta hona deko. Eta orkestu zan, plato fuerte les dinogun, azken aurkezpena, izan zela Black Ops 7. Xbox, Microsoft, Bethesda, Activision, sobre todo Activision. Call of Duty berri bat, ez da un plato fuerte. Osea, sorry not sorry, Call of Duty berri bat ez da un plato fuerte. Ez da izan azken 3 urteetan eta ez da izango oin. Zauzi ez aiatzen oin eitzen redemption arc bat, baina ez dara matza zuen ondo. Osea, la cosa es que ez dara matza zuen ondo. Ikusiko egun hori ateratzen dan jokoa, porque pinta ona deko, baina kampainaren aldetik, eta gero kampaina puta mierda bat bade, pues ya jodimos, porque jokoa dumez egongo da. Pinta ona deko, bai, baina ez da un plato fuerte. Sorry not sorry. Gaizkak esan dakoa. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus elbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Bau izan da, sarean zehar 389aren azken kontua, labur bildu dugu pizkat hori ekainan gertatzen diren ekitaldi hauek, eta gainera esan dezaket ere, sarean zeharen denboraldi honen azken programa normala, kagotxen artean, normala izan dela, urrengoa berezia izango delako, sarean zehar 400, zuzenean egingo dugu ekainaren 25ean, arratzaldeko 7etan, La Perrera eraikinean, Bilbon, Konekta gelan, hor egongo gara, pizkat gure azken urteak, azken 15 konkretuki urteak berpasatzeko, eta begirada bat atzera botatzeko azken urte hauek baita ere teknologiaren arloan ze suposatu duten kontatzeko. Hori izango da, esan bezala, ekainaren 25ean, arratzaldeko 7etan, La Perreran, Bilbon. Bitartean, eta hori heltzen den arte, lehenik eta behin, eskerrak eman behar dugu, gaizkari kasu honetan, gurekin egoteagatik, eta edukiak, ekitaldi hauen edukiak ekartzeagatik, eskerrik asko. Bai, porque bideokoetan gertatu da gauza garrantzitsuena azken biastetan. Bai, beste guztia, en fin. Informazio gehiago ni buruz zehazki eta luzeago Gaming Roomen emango duzu. Domeka honetan, bai. Domeka honetan streaminger, eta aste artetik aurrera euskadigital.eus webgunean, eta en todas partes. Eskerrik asko gaizka, urrengor arte. Zeuri. Baita ere Mikel Carmonei birrikuspen teknikoan egon dena, eta irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei gure programaren emisioa posible egiteagatik. Urrengoa denboraldiaren azkena eta berezia, bakizue hor data berezia eta programa berezia izango duguna. Urrengora arte, agur!